bat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean. Ere neurrian jartzen zenekin eramaitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, haundia maitasunean. Ta haundiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Bisita diagu, non bai? Atxalde hon! Segi txokora, beltza! Arratsaldeon, zu zara Jose Miguel Iztueta? Bai, ni naiz. Ni Julianen alaba naiz eta horren partetik orantziak ematora gatoz. Julian? Bai, zuk esaltzen nuen lagun bat Julian izenekoa, soldadutza ez egiteagatik Ameriketara joan zena? Baina... Haren alaba altzara. Baten batek badaki lana berak baino hobeto egiten. Zergatik esan duzu horri? Ezergatik ez. Eta hau nor duzu, anaia? Hau nire senarra da, Bobby. Bazu agurtzora etorri gara. Pasa aurrera, afari lege bat egingo deu. Kontatu behar dizkidazu, non bizizeate? Ze egiten du Julianek? Baserri antibatean bizita Aidahon. Nerea baserri txikia da, baina denetik daukat hemen. Aidahon behi handiagoak ditugu. Ara, olio batzuk ere baditut. Aidahon olio handiagoak ditugu. Baguk. Aidahon arrautz handiagoak ditugu. Koneju batzuk baitut? Aidahon koneju handiagoak ditugu. Ze, ez alda zure gustukoa? Pizzarik baote duzun galdetzen dit, ez dago itua hemengo janari gogorretara. Hemen pizzarik ez dago, baina pizzatu bat bai? Nola pizzatu zer da horri? Ez dut inoiz entzun ze esan nahi du horrek. Tortilla pizza baino sanoagoa da? Betetanago. Ze, beteta? Bai, betetanago. Etzaizu bat ere nabaritzen. Ez, egia da. Bete berria edo aurreratu xamarra. Nola, ez dizut konprenitzen. Ez zur berritan zaudela ulertu dut eta? Ez zur berritan, zer da hori? Zer den? Haurdun egotea? Gehiegi jandutala esan nahi nuen. Nola esan duzu, ez zur berritan? Bai. Oso polita da. Bai, berrandu da hotelera joan behar dugu. Hotelera? Baizea, hemen badaukat gela bat eta bertan geldituko zeate. Eta bihar goizean nik taloarekin egindako esnezopak prestatuko dizkizuet gosaritarako. Eta gero berriz, lazkaumen dira joango gara. Eta bertso saio bat egingo dugu. Esnezopak, aitak beti esaten du taloarekin egindakoak direla honenak. Kelloggsen All Brand Plus baino beak direla esaten du. Pentsa eta bertso saioa. Ok, konforme. Tira, zatozte, nekin. Hauxe da, txukuna eta garbia, ikusten. Baina noski, Aidahon. Bai, Aidahon gila handiagoak ditugu.
Ator ba, ator ona, gaixo hori. Ator, Jose Mielen gana. Badiat nik iretzat lan txiki bat. Hor gozoago egongo aiz, Trikutxo. Zer da? Zer gertatzen da? Zomorro bat oean! Zomorro bat sartu da nire oean! Heitsi, hortik, derrepente, kukusoa. Kukusoa? Bai, hauxe da Euskal Herriko kukusoa. Arraioa, barkatu, izan ere aidakon kukusoak ez dira hain handiak. Arranoa handia da, baina txepetxak ere badaki egan. Kaixo, Jose Miel, ibezarako gizon baten zain nengoan. Almonduen azpiraino elkarrekin joateko. Bani, ibezelako neskapuska eder baten bilenan. Ta ze hartu behar duk? Atera txampaina. Ibaia izela bezerona, Jose Miel. Iere, ez aiz saltzaile makala. Zaude, felicidade. Zerbitzu berezi bat egin behar didan. Berezia? Egun guztikoa. Sasoianago? Egun guztikoa eta oso berezia gainera. Arraioa, Jose Miel, gero eta gauza zailagoak eskatzen dituk. Adinak horrelako komeriak zeuzkan. Nailiketek batzuek ire adina, ire ainako zea. Paulina, mesedez. Egia duketa. Bazkaria barne eta kanpoan. Garesti aterako zaik. Bai, hori bazekinat, baina kinto bazkaria dinagu, eta aurten denok parejarekin joan behar omen dinagu. Noski, eta ire lagun oiek nahi ditek ikusiik nolako laguna biltzen duan. Adarra jo nahi zidaten, badakin, betiko kontua. Lasai, Jose Miel, gizonezkoak ire kontu, emakumezkoak laganiri, barre biska bat egingo diagu ire lagunen lepotik. Adarra, geuk joko ziagu. Kontuz gero, Ata ondarrak ditun eta badakin, menditar samarrak, eta hoiekin argi ibili beharra zagon. Barandiaranen herrikoak, hause esango zioet ikusi orduko. Aizue, Euskal Herrian Jose Miel bakarra zegoke, bakarra, eta ez duk ata ondarra. Ordu erdiko okerra zekarrek? Bai, honezkero ez duk azalduko. Beitu, han tasixe bazetorrek? Bera duk! Kaixo lagunak. Behan dut ta bakarrik. Ez alginen bagelditu gaurkoa parejaregin izango zelan? Enauk bakarrik etorri lagunok. Nik ere neure uztarrikoa ekarri diat. Zatoz, Paulina. Kaixo berri gozetua nagok oraintxe. Nondik atera ote du? Ze Lilia, hori, nondik atera ote du horrek Lilitxo hori? Nik ez hautzei apa oinun baitetik, bai guanto? Bai, ta jakin aliteke, Helonimo, nongo Elizatan emandian horrek bedeinkatua hiri? Tira, guazen maira, ni ere gozetua nagota. Aizu, zu etxea hemengoa eta gorra ingo zaizu hemengo bizimodua, ez da? Bai zea, hau gu bezalaxe baserritarra da. Ote, ez dirudi ba? Bai, ni baserritar peto-petoa nauzue. Hauek entzun beharrak.
Ez duzu sinisten ia ba asmatzen duzuen 3 letrako zezen zikiratua. Aitaren eta semearen. Jesus! Nolako mingaina. Beltza. 3 letra. Zezena? Zikiratua. Edo irendua. Idi. Baserritarra ze orduan, Bai, eta beia, baldakizue beia noiz den biribila. Beie ez da biribile. Tira, hemengo behiek ez die alakok. Hauek entzun beharrak. Bai, ikullu baten gaudela ematen do. Beie? Biribila? Beie? Biribila? Bere ipurdia miazkatzen duenean, orduan txeda biribila beia. Egia? Bai, ala dek gainera. Hoixe, ninduan konturatu. Arrazoiedik? Jesus! Maian gaudenik ere. Hauek entzun beharrak. Ikullurako hobe. Ja, behi kontu nahikoa bagizu behintzat? Bai, eta badakit behiak noiz pisatzen duen gehiena. Behiek noiz pixatzen don? Gehiena. Behiek? Badakit, Ez dakizu. umea egiteko dagoenean. Ez, behiak karga handiena dauka zezena gainean jartzen zaionean. Jesus, Jose eta Maria. Aitaren ta semearen. Eta Espiritu Santuaren. Izenean, amen. Behin batean mendira joan nintzen, gizontxo bat ikusi nuen eta hartu egin nuen. Galtzak endu nizkion eta zomorrotxoa jan nion. Baldakizu ez ze esan zion katilua kafeari. Nolako beroa izen beltza. Orain emakume kontuak, ia non daukagu emakume okileak izkurren. Ai, ama! Nik ondotxo zekiat emakumezko gileak iskurren nun daukaten. Hori galdera erraza da. Emakumeek... Bai, nik ere badakit hori. Gileak izkurrena, zean... Emakume okileak izkurrena zean daukagu. Afrikan! Obsesionaturik bizizareten eskak. Oide goin eskapuska. Zelako embria. Ja, beroa izango eke, Jose Miel. Eme horrek ez dik beste batzuen antzik, ez? Ze ote daukaba horrek guk ez daukaunik? Zuez guztiak dira zur, baina pinua ez dakao ba. Ator, Jose Miel, ator nire gana eta eraman nazakik dakian bezala oasiko palmondo pera. Adarra jo bartzioa pa, adi. Zuen orazoaz. Aizaki, Jose Miel, txikik ez dik batte ondo ematen alagoa ondigein, nire txanda dukoain. Buztan motzak euliak usatzeko baliodik, alde hemendik. Jesus. Euskal Herria, Euskaldunentzat, baina niretzat. Bueno.
Juan isi. Egunon, Jose Miel. Ze, bisita egitera etorria, ala? Bai, zeinen olio ederrak. Bai, orain primaderan arrautz mordo bat badut. Olio denak erroten ditut, eta gero udazkenin ez dut izain. Nahi nuke ordurako gorde, baina kaltzinetan itxusik gelditzen dieta kamaraik ez dut. Hori alda zure problema. Bai, ez dakit beste sistemaik, zu jakingo zu ba, arrautzak ongi nola kontserbatu. Bai, Nola, zintzili. zintzilik arrautzak? Bai, Juan isi, jaio nintzan ezkeroztik nireak ala darabilzkit, eta oraindik agitz ongi dauzkat. Zerri zikina! Haudek marka hau, aizu, Bai, ze nahi duzu? ze arraio dau. Egaztia. Baina ze gazti klase dau? Ollaskoa. Olla askoa? Bai. Esaiozu nagusiari etortzeko. Kaixo, Xemiel. Pontxo, ezagutzen alnauzu? Bai, eta manetofonan hartua dauzket zure bertxok. Zu ere horretan ibiltzen altzea? Bai, gero anaiari igotzen dizkiot. Ne badara? Egaldi luzea beraz? Ba, bai. Egali gabekoa gainera. Bai. Olla asko honek bezala? Nola? Aukera nau jatea baino, nahiago nuke bizirik ikustea. Nori erosten dizkiozue, olla asko bedeinkatu hauek. Baraibarko Joan isiri hain xuxen. Arrautzak nola gorde behar diren ez dakienari erosi behar olla askoak. Behon daizuela? Ba, arrautzek ere hari erosten dizkiogu. Onaskiak ateratzen dire gainera. Ez, hau artista batek bakarrik egin dezake. Tirikitauki, kaixo, Jose Miel. Kaixo, egun on gorriti. Ze, ongi? Apuratuta, Ez larritu, alferri da, ez du merezi. ai, nik marrazten baneki. Zuk hitzarekin marrazten eta margotzen duzu, Jose Miel. Artista handia zara. Baina nik zuk bezala nahi nituzke gauzak itxuratu. Gurea ez da deuse. Zu bezalako margolari asko balitu Euskal Herriak. Asko zobeto biziko ginake. Olla asko bat egin behar didazu. Olla asko berezi bat. Ideia ona. Omenaldi berezi bat eginen diogu olla askoari. Euskal Herria margotutzeko asmoan hartzen dut parte. Askok Espainiarekin lotua ikusi nahia daukate. Zoritxarrean hainbeste urtez, ala gaude orain arte. Zazpi probintzi beresi eta pintatuko deta aparte. Margo ederra egin duzu, Jose Miel. Eta, ze iruditzen zaizu nirea? Bai, horren antzekoa zen, bai, niri plateran ekarri zidatena.
Zazpi probintzi danak jatorrak, denak onak ta beteak. Itxiko ditut ingurutako, frontera edo ateak. Izan ez eren astutze honek, egin dizkigun kalteak. Buelta guztian jarriko diot, Nafarroaren kateak. Margo ederra benetan. Arratsaldeon, Juanixi. Hemen zera berriz. Ze, erori egin altzaizkizu jada zintzili zenitun oiek. Haserrenago zurekin, Juanixi. Zu haserre, nik egon behar nuke zurekin haserre. Kolore berdea gustatzen zaiota Jose Mieli. Zuri erosten omen dizkizute oilaskoak, lekumerriko ostatukoek. Egi alda? Bai, hartuarekin hasitakoak. Oilasko bereziak izanen dira. Bai, halaxe dira. Honen antzekoak orduan. Baina zer da hori? Lehengoan niri ostatuan atera zidaten Juanixiren oilaskoa. Ze? 3 lepo, 2 ipurdi eta hanka bat. Ea, Juanixi, non dauzkazu halako oilaskoak sortzen dituzten arrautzak? Ikuio atxurra sartuko dizuet buruti behera alde egiten espaduzue hemendik segituan. Emakume horrek oiotu egin hau Jose Miel. Eta alde egiten ez badugu, kapoi eginen gaitu laster. Gozen hemen dilen baileen gorriti, gozen bizkor! Naizta barruan tristura gorde, aurpegia irri fartsu. Herririk herri ibili zinan, gehienean umotetsu. Goibel zeudenak alaitutzeko, bazen duen hainbat mezu. Txiste kontatzen paregabea, ta bersotan berriz maixu. Txiki handia zinan zu.